Miguela Koñatin, hemen ditugu auzo guztietako taldeak, 10 auzo, 5 proba, etxaluzetik txosnatara, eta ondoren bazkaria izango dute, beraz, goazen ikustera ea ze auzo den irabazlea. Oroitzen naiz den txikitan, ardurarik gabe gebiltzan, lagunekin gure herrian, egunero nora ezian, demostetako las partian, ontxosnako zagaian, zelako zortiran eria, etxikuekin jarraitzia. Denbora igaro arren, ohiturak jarraitzen gaude, batzuk bideak jarraitzen, besteak bidean galtzen, ez ditzulira ganera, oraina bizi behar dela, baina beti itzuliko gara, zoriontsu garen lekura. Auzokoak zeate zuek? Bueno, gu bide baretako jai batzordekoa eta, bueno, menkabitz Alek da horren aiken. Zelan doaz olimpiadak? Gu betik amogan galtzen. Gu betik galtzaileak, baina, bueno, igual, ondo pasailera gatuzena. Ikusi dizuegu globo jaurtiketan oso ondo ezeatela moldau. Bueno, ni gutxi gora bai, ni jodot bentzet. Nire kidiak apurra eta doan. Ez dakazu izenik edo? Ez, momentuz ez, baina zehozetan pentsatzen gabiltze bai, así que igual futuro baten bai. Vale. Gaur zela zabizte ba probatan? Bueno, eguna pasa eta aber irabazten duen, aber. Momentu ze pintadaka? Bueno, aurtengoa bastante polita ikusten du, así que aber sorte dakun. Begiratu segundo batez, lagunak zure ondoan daude, kontzertua amaitu arte, azken arreza. Ze auzotakoak zeate? San Martin osokoak. Eta San Martinek zer daka berezixea bestiak ez dakena? Ume asko dakula, eda diferentzia handixa dago eta igarri da, gurasuakin eta apurua familixean etortenga. Gaurko olimpiadetan zela da Bilbazuen auzua? Galdera ona, ez dakit, ze egixe esan pila dira zute ez tezko puntutan zen, así que... Trianakoa Trianakoak. Eta Trianakoak zer daka bestiek ez dakena? Ganora asko, kriston taldia gaina. Kriston piñako, ja. Zematzeate taldian? Ez dakigu, baina ez da importa, porque gaenak oso naga. Zara, ze auzotakoa zea? Ni atzoko kalekoa, Backstreet. Eta zer dakazu ezuek beste auzuek ez dakena? Gudaku jaixetan, gitarra hau diferentiena, txorimala guriak, eta aparte jombi. Eta zela zabizte olimpiadetan gaur? Bueno, nahiko txukun egisa esan ez. Bueno, hor erditxi gabitz, baina txukun. Demostetako las partian, ontxosnako zagaian, zelako zortiran eria, etxikuekin jarraitzia. San Lorentzokoak. Eta San Lorentzok zer daka bestiek ez dakena? Orokorrean dana esango neke, ez? Girua, ambientia, desfasa, San Lon beti izan da oso berezixa, bueno, lehen larraina esana, eta hoxe, nik orokorrean beti gaunena, orduan ba. San Lorentzok ze auzokin daka harreman ona, zeinekin ez? Ulanakin ez. Txosna batzordetik goia 3 urte egiten, ondala 2 urte proposatu zen, nola auzuan arteko erlazioak eta gogorketako auzo olimpiadak egiten hastia. Eta azkenengo 2 urtetan oso ondo fan da, baina egisa lan karga handia dela txosna batzordean dako. Orduan aurten pentsatu geben, jake auzuek eskatu egiten dauen, auzo olimpiadak emutia, baina eurak organizauta. Eta hola izan zen. Deialdi xain geben, zan geben prest balde mazau zuen artian organizatzeko aurrera, eta oso ondo urten da. Ikusten duzu, 11 gabitze gora eta bera, guztita jaten, eta hain azkenengo joko hain, eta gero bazketia. Begiratu segundo batez, lagunak zure ondoan daude, kontzertua amaitu arte, azken arreza hartu arte, erdi puntako iluna barrak, zapatu bakoitzeko barandak, onenetan, txalenetan. Erdi puntako iluna barrak, zapatu bakoitzeko barandak, Ezkak, zuek ze auzotakoak zeate? Santamainakoak. Santamainako batzordia. Eta Santamainakoek zer dakazue bestiek ez dakena? Azteko atzeneko sortuan batzordia ala, eta uste bastante meritu dakula gauzak oso ondo gabitzela egiten. Eta bestele, uste bastante batzorde
Nahaztua, uste izela, anitza, garela. Eta irabazliak, Bai. zela izan da hori ba? Bueno, esperientzia polika, lehenengo urtia izan da eta barro gauz. Lehenengoko urtia eta irabazliak, zela probatan, zela ibilizeak? Ba, nahiko ondo, dana oso txukun, eta, bueno, ba, oso... Trampa, Izaban kompetentzian dirikala? bai, zalokoak. Zalokoa be oso ondo ibili, baina eura da euspikal eta pilima. Bueno, zuek ze auzotakoak zeate? Nil txiki jaixetakoak. Eta bigarren gauzeate, ez? Hirugarren. Hirugarren. Eta zela izan da hori postua zia? Oin arte podioz geukan nina, así que oso pozik. Zelan, ze bere izitxasun dakazuen auzua? Ba, oin dela urte askotatik ospaketan dira gure jaixak, eta esan geike dala jai bat oso herritik herrixantzako iten dana. Nik uste dut bai polita dela azkenean. Hau zena maskotia? Zela ditzen da? Bi gorila miel eta txiki. Nik uste bai polita dela gure egitaragoa normalen saiaketan garela adin desberdinetako jentian dako gauza preparaiken, eta hori badala igual kontutan egiten du zeo zerrero, urtietan iken goia zen zeo zer. Aurten be ez da danborradia falta izan, Oñatiko jaixen baitan 6 konpainia urtendik kalera danbor soinua ipintzera. Horrez gain, 2008ko 108 dantzari kalera urten die tradizioa dan moduan. Bueno, Gabon, zomo dutoia danborradia. Ondo, hasi berri eta, bueno, badoia ritmo hartzen bentsat. Bai, ondo konparsek dana. Bai, oso guztua, isa eta talde gehiago gaela, baina, bueno, bengoz guztua, atzenaga, baina ondo. Horena zein uste zuela zure ustez? Konpartzia, zukalda izana, ikusten zumura
giro apartak jarritzea hemen, eta bueno, disfrutaiek mogukua. Oso ondo, asko ensaio bihar izan duzue gaur urteteko edo? Bueno, irailean eukitzu gure ensaiotxuak, hoxe, atzenean bihar goten da eta, apurat, rekupera horrek urtekotako dana, baina ondo, mentzet, ritmo hartuta dago. Zemo guztoia tamborraia? Oso ondo, gustora, bai. Bai, ondo hasi zaria gaba? Bai, oso ondo, gustora. Zuk tamporra ez tozu iruten, hau barrilla erutu? Barrilla, bai, gu beti barrilla, 3 urte goiaz eta 3 uretan barrilla. Orduan konparsonena zein da? Barrilla, duda bari, guria. Bai. Arrazoi bat egun bihozta zumintzat? Arrazoia, gure grupua dara honena. Perfecto. Pertsona garela honenak. Zemo guztoia tamborraia? Oso ondo, oso girona dau, temperatura aldetik bederki, zege hotz gehitxo bengo bela baina oso temperatura ona dau eta oso ondo. Eta erritmoa eta erraz eruten dotzue? Bai, nahiko zamur zen, zaila huilan dunez eta ondo erugaten da. Bueno, zela doia tamborraia, oinarte? Bueno, oso ondo, giro derra, egualdi xapela ondozko, eta, bueno, gustora, eixa izan gente pila badau, eta, bueno, geixa zuzegetan. Lehengo aldixa ez da, ez? Ez, urte asko. Bueno, zemo guztoia tamborraia? Ondo, diok, azten, herrira sartzen nora zentroera, gustora. Bai, zein da zure papera gaurko tamborradan? Ni zuzendu ondo, eta nire taldekoak ez galtzia. Eta kasu itxen da bie edo? Batzutan gura duenean, baina normalian ondo. Orduan ondion kalimotxua ez da notetan efektua edo? Bueno, bat manten igual apurat bai. Baina orokorrian, nik uste dut, talde desio internetarikoa, txalekedunak. Bueno, Aitor bihain, ez? Bai, ni naiz. Zer da gaurko zure rola hemen danborradan? Bueno, gaur hemen danborradan, ja aurreko astean hasi ginen unbian danborradakin, eta hemen helduanean bebaita, normalean gu musika ipintzen dugu, nahiz eta hemen aurrekaldean goia, ez da gero atzekaldetik mikrofono bitartez entzuten gaituzten bebaita, baina bueno, gure lana, ordu eta erdi honek irauten dauen danborrada honetan, musika ipintzia da, eta bereziki oinatiko musika zuzatutako, musika eskaintzia. Perkusioaz gain, zehose geixo entzuna alzetia, ez? Hori da, musika bintzet, notak entzutia bintzet. Zau, honetako asko antzaietan ibilizari edo? Bueno, hau ja urtero ikendu gauza bada, urte asko goia zitzen, eta ez tozku lan asko suposaketan, isa musiko asko buruz joten daue, eta beraz ez da lan hon isa ez. Bueno, aurten zuei tokau jatzuei, 2008ko kintuei, dantza itxia, zer moduz kunda gaba? Oso ondo. Oso ondo. Emozio asko dukan. Ondo urten da, pozik. Kontaidazu apurra zer dan dantza indozuena edo zeitzen dan dantza? Biliga azkenengo jatian ensaioak egiten, pitinka ikasten, gu barrixa hontan, eta hori, pitin bat herrixa representain dauen dantzak eta. Beraz, ensaioetan denpora asko pasada zue, o más o menos eman? Ordutxo bat, ostiralero. Bai, ordura erdi, bai, igual, zazpi ensaio dukidu, eta orduta erdi, bai, inu denpora txua. Bueno, ofizialki, gaur hasi dio oinatiko jaixak, ez dakit, gero, oin dantza inostian, ondio energia daukotzuen edo, ez dakit, juergan egitxeko edo ze intentzino? Juerga. Bai, horretako betia gogua. Bai, ez? Hombre.
Davant del mirall, un repertori tots els dies de l'any, com una butterfly, que no la parla mai. Un repertori davant del mirall, un repertori tots els dies de l'any, com una butterfly, que no la parla mai. Oñatiarra eta talde honen parte, zer dala eta? Ba motibada batetik, egiz esan, hori, egun baten ensaio batera fan, eta ordutik atope, talde teknikoen sartuta eta da naia. Zela sortu zan hau taldia? Ba, izan zen, uste Donostin, katalan batzu igual entzun eta, tazu, eta ez dakiz eta taldein eta, joan ikasteierak iten itunan, ez dakiz, ondo dengo zan hemen talde bat sortzia, ez? Eta nik uste ideia hortatik baitzi izan zela, eta egin ze, eta egin zan. Amen, zuek neskak oñatiarrak? Bai. Eta zer dala eta animau zeate ba? Bueno, egun baten plazan gauzen, eta ikusten gotzen, iken, eta animau ginen. Eta zela da hori dorre altua etxia, zer da biharrezkoa? Bueno, biharrezkoa da faixa, dala gerrixean lotzen duzun soka bat, jentia zure gaina igoteko, eta gero zutaz konfiantza eta disfrutau. Taldian giro politxa dakazue? Bai, oso politxa. Zenbatzeate gutxe gora bera taldian? Bueno, ez dira etorten egunero pertsona kopur iguala. Batzutan gutxiu, bestatzutan gaiz. Aldatu etxen da? Hori da. Eta gaur oñatin ze esperantzakin etorri zeate? Bueno, dana ondo urteteko eta ondo pasaileko. Hori da, entseguak egiten ditugu, bai Donostin, Bilbon, Oñatin, Gasteizen ere bai, eta hori astean zehar, eta gero biltzen gera asteburutan, edo zein lekutan denok. Eta zer dala eta animatu zinen talde honetan? Bueno, uste ia denok bezala lagun bategatik, lagun katalan bat, eta berak hasizun igual honen ideia, eta hasieratik ja sartu ninduen, eta menago hasieratik. Begiak itxi eta burua itzali zenuen, niztik zegoen beharra. Ez da kaso betiko ekitaldixetako bat, baina Berakatzopa lehiaketia 2017an izan lehenengo aldiz hemen Oñatin, eta aurten be, San Miguel Bixamon egunean jentia erakartia lortu dau, eta egonkortu dan lehiaketa badala esangeke. Ikusten duzue udaletxe azpixan hortzen zukaldarixak prest David, zeuran Berakatzopa preparaiken, eta herrikerrape etorri dia kuskusia ikera. Ia base, sekretu kontaiken dozkuen aurtengo zukaldari honeik. Mutxienekoa zen, horretxe daukaguta azkena, nazkatuta zaudela oiukatzen dirazo, baina begiak ez diote hori, egia ote da dena amaitu dela. Mundua hankazkora jartzen baduzu ere, itzuliko zarela ziregin, baina bestela eraman ezaztu zurekin. Hementxe gauz iazko Berakatzopa lehiaketako irabazliekin, Soni eta Josukin, eta ez dakit aurtengoan errezetia errepikatu ingo zuen, barrikuntzarik sartu dozuen? Bueno, barriketa txiki bat badau, ez? Aldaketa txiki bat dako asmo egiteko, baina berez, printzipioz errezetia berdina da, berdina da. Oinarrixan zer dako zuen Berakatzopiak?
Oinarrixen dakona da berakatza, gero urdaiazpiko pinime botate txau, gero sopakua, garrantzitsuenana, eta gero toke finala dana da zaldia bera. Sekretua zaldian dago. Hau, berakatzopa lehiaketia da, baina hemen ez dakit, txistorri ikusten dugu martxan, ze pasaikin da? Bueno, apur bat denbora zondauk ebizen da, berakatzopia aurratu dago, da txistorra apur bat pikaiteko, eta, bueno, juezak ikusten dagoen da igual, soborno apur bat edo. Baitu, orduan, truko danak ikasikia etorte zai, ez da? Bai, bueno, hemen nivela ondixea dago, eta, bueno, ondo pasaikia etorri eta parte hartu eta... Zandu, hemen berakatzopak hemen txendakotzue, zabaldu beke irakusteko hor kamaran? Baitu. Itxura ederra, zer dako zuen berakatzopiak, zer kiten dau berezi edo desberdin bestien gandik? Berakatza, sopakua, piparrautza, piparra txoriziruan pulpia eta tomatia, eta ura, ez dago besteik. Koloria be ikusten da zeuenean, ez da gorrixka hori badakola? Hori da, bai. Piparrautzan koloria eta, bueno, a ber, zemozkoa hortzen dauen. Bueno, hemen beste berakatzopa bat, ikusten dugu lehiakidien artean badauela lehia hori onena zein izango dan jakiteko goguakin, baina, bueno, konplizidadia bebai izan, bueno, induan ontsen olixu eskatu dutzue eta emunxatzue. Bakoitzai gauza bat aztu zego, orduan, danon artean ekipo bat osaketako lain jo. Zuenak, ze osagai dako, zer kilen dau berezi ero desberdin? Berakatza, sopakua, baserriko gisa, eta kaiena pekin bat. Eta gure berezik jasuna, hola, bizixia, eta pikantia izateko. Animau zai orduan, pikante horrekin batzun gustoko izaten da, beste batzundako ez horren beste, zuek espero dozue aurtenguan onerako izatia hori. Nien ez berezik izalia orduan, beak asko bota ez eta nik aporran neurrixia jarri, geixei ez pasaiek orduan, danan guztoko hola jendu, erdi banako horrekin. Bueno, epaima iso inok ez da hazi berakatzopia probaike, baina herritarrak dagoeneko bai. Bai, gu hasi da, ja, batzei probaikeen emuten, baina, bueno, danak ezauzke oso ona dauzela, osea, que a ber, suerti hauen. Hori gure nontzen galdeketia zesan dotzu, ze feedback jaso dozue? Oso ona dauzela. Baina, bueno, igual da, gu etorri gaitea, atxalabak ratua pasaitea, eta listo. Ondo pasaitea, eguna? Etxion be, preparaiken duzue berakatzopak, ero? Noizien behin bai. Eta gaurko ze sekretu ekarri dozue? Bueno, horri bilik ginen, bixen, nik era bat anainean, beha beste batea, baina, bueno, azkenean bixen arteko zeo zein jut, akitxo. Bueno, Antion, kontaia zu hemen zabitze berakatzopa diferentiak ikusten, zer da ikusi dozuna oinartian? Bueno, lau bost ikusten dut oso onak, oso dotore eta oso kolor honekuak. Bueno, nik berakatzopak neuken eben nintzen, Andrea egiten eben. Egun zan, 2 urtean, jurau moduan, eta niko honak urteuten eben. Banakan bateko la, baina ez. Bakoi, baiko eroan tankeria eta eroan guztua bakoi. Orduan, maila hona oten da lehiaketa hontan? Bai, nik guztua baietz.
Gaur herri eguna da Oñatin, goixetik hasitxe ekintza pilo bat dauzko hemen. Azoka, eguerdixen, baskarixe eta atzaldien herri kirolak bebai. Ziur primeran pasetan dobela Oñatiarrekin jaixetan. Nolakoa zaitugu bizitza, guztiok ondo nahitan zelebre gabiltza. Ezin dugu aurkitu neurriaren giltza, bizilua gartu du gure nagusitza. Bizitzaitez bizi, alikan ondoen, inorrez bai dakigu bihar zer dagoen. Hane, zu eta zure amak postutxo hau montadozue? Bai. Ze saltzen da? Ba, apur bat eskulanak, danetarikoak, kumientzako gauzak, karteratxuak, kamisetak, bueno, apur bat eskuzinjako gauzak. Zela moldeta zara amakin elkarlanien, zeinak itzen dauz zer? Berak itzen da gauzak, danik saldu, bakoitza dako bere rola. Ez gara sartzen bat bestien rolien, ze hola hobeto. Ondo, eta erosle asko da hemen Oñatin? Bai, nahiko txo urtero etorten gara, eta bueno, posi gauz. Bai, harrera nahiko nahi piten du. Nondik, zatozte? Gu getxon bizi gara, Algortan, eta baina, bueno, familia Oñatin dako, osake ona etorten gara urtero. Oñatiko jaixek onak, ez da? Bai, tremenduak. Ondo, ba, eskerrik asko, ondo pasau. Zeuri. Zirikatzen bai gaitu, diru edo famak, horrera zoriontzu ez ditugu danak. Konponbide zaila du, horren panoramak, gehiena falta baitu, gehiena daukanak. Bizitzaitez bizi, alikan ondoen, inorz bai dakigu bihar zer dagoen. Azokara gerturatu zara gaur, ze asmokin? Ba, egisa esan ontsu bertan duten naiz, eta etorri naiz saludaia postuko eri, hortu zabalako postua. Ni aurretik ibinitzen lanian, eta bain beste atzu abitz lagunak, eta pitxu bat ambientea, sumua eran, eta... Aurten agian lasai hau, aurreko urtetan lanien ibilitxe, zela ikusten da kanpotik, zela ikusten da barrutik? Hombre, kanpotik zatoz, pues, a disfrutar, eta barruan zauzen dian, dituzu bixak, disfrutar, eta saldu, eta jentia eten diu, eta hori ondo. Gaur guztiz disfrutetan beraz? Bai, garreten dez, sumua eran, zekizer, pueko eurakin egotea, eta ondo pasaitxe. Bizitzaitez bizi, alikan ondoen, inorz bai dakigu bihar zer dagoen. Kaixo, ze saltze dozuzuk? Guk ate produktuak saltzen ditugu. Zuek indakuek? Bai, etxean indako dia. Eta zein da prozesua, hemen ikuste dituten honek pate izan leke hau, bai, ez da? Hau da ate gibela. Patia oso diferenti izaten da, ate gibela, fua deitzen dana, frantsesez, eta patiak eukitzen dute aragila kombinatuta, o txerri aragila o ate aragila. Orduan, fua o ate gibela izaten da finena. Eta ate gibelan barruan daude bi kategori. Ate gibela osua, o mikui, hori izaten da finena, eta gero bloka, ja da xeetuta. Hori dago beste kategori baten esango genuke, goxua dago baita eta kalidad-prezio ondo ateratzen da. Nik bat probetakoetan zein gomendatuko zauke? Probatu zazu eta berse iruditu zaizu. Hau adibidez, hau ze da? Hau da bloka, eta dauka pikua barruan, ekarri ditut 3 klase. Naturala, espeleteko piparrakin eta pikuakin, eta probatzen aizena da gozuena. Oso na dau, oso goxu. Eskerrik asko. Kufia lepoan, ora zeinen dudoan, wafa, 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 suabio tondoan.
zorionak, gaztaleiaketako irabazle. Eskerrik asko, oso pozik. Bai, oso pozik. Espero zauen? Ba ez, aurten igual gaztaia ekarri da purtxo bat berezixaua edo beste urtetan baino fuertiaua. Orduan ez gekigun guztoko izango zen, ala ez. Eta ikusi du guztau dala, bai. Noski, eta lehiakide gogorrak bai? Bai, azkenian hemen gazta oso onak ikendia. Eta orduan, gisa esan, herrixen artean politia da alkar ikustia, eta gero bai, gazta oso onak ikendia, bai. Partekatu zeik gurekin zein dan gazta onon bat itxeko sekretu? Lehenengo ez nian kalidadia, eta gero maitasune zikia. Ja, ez nia kalidade honekoa baldin badakotzu, gero hor gatzagi naturala erabili, edo hori maitasune zinjako gazta bat izatia. Urrengo urtean bueltauko zara? Claro, urtero. Bai, urtero presentetzen gara, bai. Ondo, bai, ez horregatik. Masti zapaldua izan da, nahi zenuke mulkoan. Masti zapaldua izan da, nahi zenuke mulkoan. Arrotasun horregatik, maite zaitut osoan. Kufia lepoan, horra zeina paldoan, wapa. Bizkaitik oinatiraino, zer balata, ze da hemen jaixetan? Etorren ez egun pasa esaten da moduen, da gero guztu egiten eta ferik eta honi baizu. Jaio ingarra hor da, gero egune pasauta, iluntzen ez zera, bazkal modu gutxo batean, bastar baten da. Hori da. Egun ondo pasauta, sasoia abonado arbolapean da, aprobetxen dugu. Ze ikusi duzu momentuz, azoka da, hemen animalixak bebai, ze guztau jatu? Normalmente egulangoak animili hartzean emoten dugu egune. Seguri holango horri besteak, horri konzertu eta holangoak bestuzko hori gaztean zako. Guztu akostumbra holangorik, eta mentxa animiliek lagunek ez barbain, gauzek azentera hau, holan batera bestera holan. Etxe apurtua izan da, zutik zaude unkoan, osotasun horrega. Gaur Oñatiko herri egunien, plazan, sagardo dastaketa dauko. Hemen bueltan postu pilo bat jarri dituzte, eta oñatiarrek, hainbat sagardot egitako, sagardoaz gozatzeko aukera daukie. Ez dakit guziekin gogorako naizen, lagun bat eta biok andregin zuzen. Sagardotegi baten afaria baizen, numero doktoreak ikusi ginuzen. Gupela, sagardoen hotela, gupela, zaindu ezagorrela. Egunon? Egunon. Zuek oñatiarrak, baina Hernaniko sagarda hau zerbitzatzen? Bai, tokaiten da lekuan etorten gara eta banatu eta aldana. Leku baten jarten gara bakoitza eta tokaiten sakunakin. Probau da zuek? Bai, tragotxo bat eraten du, noizien behin eskutuan, tragotxo bat beste gauzten da. Eta ze moduzkoe da? Ona, esaten duzkoe oso ona dauela gainera. Kanpoko esan duzkoe guk indiako zagardago oso ona omen dau, eta kanpoko ez duzko zauketan itxuria. Eta beste postuetan topo geizken zagarduek be, kalitatezkoek o zelakoek? Ez da hori ezin dut esan, ne postuko probau dut, baina beste ingurukoak ez da gize, baina petzaien dut danak kalidade eukiko dagoia. Bixi, txispiakin eta ondo sartzen dana. Freskuran bebai. Da igartzen da hori, freskua izen, hobez izen, hobeto sartzen da, hobetxitu sartzen da. Da gaixa probetako asmoik? Azkena, baldin bada barkaiztegikoa. Buelta dena inozu beraz? Buelta isa dana. Ze zagardo zaitu astatzen oin? Danetik, ja hartu zagardo batzuk eta isa esan giro erra hau eta zagardo beharra hau. Zeinak ere torreza, lagunekin? Bai, emaztiekin eta gaurko eguna aprobetxekin du, egun oso politizan da guretako, zati juntaiten gara urte osoan ez egoten jente batekin, eta gaurko egunian iten du ronda hau eurekin, eta espeziala izaten da. Ze politxe, ze guztau jatzu gehixen, zein danetatik? Zaila da, zatik bat abestigatzetik gaten du, eta azkenien danakonak.
Talbe probetan ikusten zaut, ona dauz, emozko edau? Bai, bueno, isa ordu bete kolan egon ostian, gustora sartzen da, bai, gustora, edarra dau. Eta hau bakarrik proba dozu, besteren babe proba dozu? Ez, momentuz hau bakarrik, eta ja berandu gabitzen ez dut uste besteik probaetako aukeriok. Beste ordu bete txoitxeko ez da duten denbora. Ez dut uste. Gustora jaixetan? Bai, bueno, ni kanpoan bizi naiz eta gaur etorri naiz, porque gaurko egunean eri polikiena pentsa ditxat, eta gaur etorri naiz, betiko maura, goizeko girua ikusi eta izutaikera. Azkenengo 22 urteak zerbitzatzen. 22 urte? Askotxo, Aurtengoan gino 22. Kenduta urte bat pandemiak inez geben egin, aurten 22. Helburua 25 urte arte. Eta zeba 25, gero ze pasetan da, 25 ondoren? Ba, ja, adinen gora eta atzetik datorren jende berriekin, eurek egiteko. Zein da sekretu eta logon bat itxeko? Ba, sekretua ondizena, masea egiten da binen pertsonak. Masia da, azkenean, masa honak egiten da, talo honak. Hor da, sekretua da, uruna eta ura beruak nahaztuta, eta sekretua hori da. Hementxe talbe jota, Maritxu, zer moduz? Hementxe gabiz, laguntza eskatzen dabe, eta guk laguntza emoteko prest etorten gara taluak egitera. Garrantzi handixena masak dauko, eta agian masa zelan joten dan be, importanti izelik, zein da sekretuen? Bai, bueno, masa ikia oso importantia da, bere puntuan egotia, eta gero patxara askotia be bai, porque ez bada ondo jota, sendua gelditzen bada, gero ez da ondo egiten. Orduan dana deko, baina, bueno, alekinak egiten duz, eta nik uste dut danope ondo joten dule, eta aurrera. Hori da, lagun pilo bat zaitze gainera elkarlanien, zelako girue dau hemen? Hemen oso giro ona, talua jandu, zagar dagoa erandu, Ez du eukiaztidik talua jateko, ez dela berdina. Bueno, gero talotxoren bat, bai. Bai, baina, bueno, dana egia ez dago esan, txokolatia eskan dau talua, osea. Zati txiki bat, txokolatiakin probaiteko, nobedadia dalako. Zuk proba duzu? Bai, nik jandot zera, irugixarra, eta ederra hauen. Probetako, zatitu indu hemen bilon artian, baina gero jango du beste bat. Ondo, basegi lanien momentuz eta... Oinek harrikotzu ez zeuei, talua jateko. Irugixarrena? Bai, lerruen taluek hartzeko etxoitzen, oza? Bai, hombre. Ez hastie lerruen luze dela, ordu bete. Ba, bueno, berdin da talo baten dako, merezi dago. Ze talo hartzeko asmo dakotzu? Txistorra, beti txistorra. Bestiek ez jatzu guztetan? Bai, baina txistorra mitikoa da. Niri geixen guztetan jat, bai. Txistorra, hombre, bai, total. Ba, niri geixen beikonakin, baina aurten txokolatezko pilo bat urten da. Eta ze iritzi, txokolatia batzui dultzie, taluekin ez jako hainbeste guztetan, zuk? Nik nahi xau beikona ez duten bezala, baina aurten ikusi da gazte asko etorriana txokolate bila. Lerro luzie dau, ze poliki zerbitzatze duzu, ze jente asko exito ondixe dauko? Azkenean 10 galdera azten gara, 3 orduan, igual 5.000 talo. 5.000? Bai, 5.000 talo, ikusten duen bezala, 4 plantxa, ez du emuten abasto. Osea, que imposible gehiago batatea. Animo. Mil esker. Eskerrik asko zuei. Jaixetan injarra hartzeko moduik onena hause da, herri bazkaixe. Kirolde gixen giro paregabie jarri daue oinatiarrek, eta ontxe berbaingo eurekin eta kontakozko ez daukien jateko eta ze moduz dabitzen. Bazkalduta gero dantzan ikusi zauet, zelan, gustora? Oso gustora, oso giro politian gauz eta dano gustora dantzan. Zeitzen da honena, janarixe, musika edo konpainia?
Dana, janarixa oso ona dau, konpainia ezin hobia da, eta musikia beharra, orduan, dana ondo. Oso ondo. Zemos neskak zela doi herri bazkaixe. Ondo. Ze jando zuen momentuz? Makarroiak eta oia askua. Eta gero bat da norino. Jente asko dago hemen, herritar asko batu di, ezta? Bai, asko. Zuek zeinekin etorri zare, kuadrillakuek, o lagun gehiago, o zelan? Kuadrillakoekin. Eta gero igual lagunekin hemen, jolasten. Honegin neskak, ze daukatze jateko? Lasai eskixa. Eta aurretik ze euki dozue? Zein da gaurko menua, holan zerrendan? Lehenengo zuki. Hori da, bate, gero penkak, risotua eta hau. Ze, ondo, gustau jatzue? Bai. Eta postraik egongo da, zelan? Bai, goxua. Ano, kuadrillakuek zeinekin etorri zara? Lagunaikin. Beste urte batzuetan baino, hobekuntzak egon dira. Bai, adibidez? Bai. Ba, hiru urte bili ginen justotxo eta jente gutxia eta aurten bete egin da. Bai, giro aparta dago hemen, dau, jentez beteta. Hobeto doia. Postenaz. Urtero etortzen gara eta igarri egiten du, noiz doian gora, bera. Aber bat etorren urtien ze moduz, ikusiko zabet. Seguru baietz. Zemoz doia bazkaixe, konta hau, zelan? Bazkaixe oso ondo, oso gozua dago urten. Bai. Nondik etorri gara? Elion. Etorri gara. Aiba, eta zer dala eta ona oinatira? Ni oinatikoa naiz eta oian eri asko guztien xako eta etortzara jatxeta da. Bai, oian? Goxue janari xeia, postrera arte, bedana bukatu txea. Bai. Ondo? Oso gozua. Eta musikia ez be, giro ederra jarri dauean trekitilari seketa. Oso ondo. Giro hau niri asko guztien xat. Niri bebai, zuri? Si. Disfrutau. Tradizioek be pixo handixe dauko oinatin, beraz gaur atzaldien herrikirolak dauzku hemen plazan. Txikitxuek ja hasi die sokatirarako prestaz eta ondoren profesionalen erakustaldi aukiko. Bikote, sokatiran ibilizare, irabazi galdu zelan? Kantzauta, irabazi bai, baina hemen dau eskumado kaldian, udaletxa gertuen dau oso labana eta ezin ja oso zaila. Beste nahi ez hobetu, baina bestela ondo bai. Suerti haukila kara kruzian eta bai, ondo, irabazi. Beste jolasetarako ze moduz? Ondo, hasi. Bueno! Zer zailak edo? Saltuan, hor haukin fallo bat, jausin xeko bat eta problemia hor. Zalartean galduz, bide berriak non dira, zerakutsi ez doa inora. Eurixe da, baina alatabe plazera gerturatu zare herrikirolak ikusten, afizio ondixe, ez? Bai. Lagunen batzu dauzkotzu hemen jolasten? Hombre, eta anima guen bida. Claro, zeintzuk ze talde da zuen lagunena? Urgainekuak. Urgain eta elkar. Elkar pile bat. Hobeta urgain. Urgainek irabazi bida. Onak di ez da? Onak di edo zoin favorituek lagune dielako? Ez onenak. Diain onak bakarrik urtete sakoila. Trampaik ez edo? Ez. Urgainekoak formalak dira dana. Jolasetan ondo moldetaz ere, momentu zen moduz? Oso ondo, inju txantxu ikastolakoak bi talde eta lehengoko taldiak irabazin jau lehengoko postan da. Oinin biu, bigarren eta hirugarren posta berzein geraketan dan. Zeintzu dezoin aurra ikuspenak?
Nik uste dut irabazi ingula. Sarrixe jasoten ikusi zaut, zelan fan da? Ondo junda ez, guk aldan egin deu, egualdiak pena, hoxe. Oñati plaza berezia da, eta pena hoxe, egualdiak. Baina, bueno, hemen karpapeien moldauzare. Bai, hoitzara da, gomak bustit ezaskigu, eta, bueno, ez geha oso ondo ibiltzen, baina, bueno, nik uste saio politia indeula, saio geha harik eta ondo nahi egiten, eta ondo junda. Arrimota askotxo dauzkotzu hemen, bai laukixek, gazte batzuk borobildu hauek. Bai, ez, saiatze geha ekartzen harri mota desberdinak daudenak, baldarrak ere ekartzen ditugu, errekatik ateratako harriak, eta, bueno, saiatze geha berak usten, jasotzeko erak eta jasotzeko era desberdinak. Eta olako erakustaldi baterako ze prestakuntza da batzetik? Bueno, guk txapelketetan da biltzega entrenatzen, harri desberdinakin, eta azkenen beti gaude, azten bitean entrenatzen, gero pesak egite ditugu, mendian korrikara egite deu, eta bueno, bai, kirolari normal bat bezala. Pozik gaur indako denporekin edo eta jasoaldiekin? Bai, bueno, esan dizuten bezala, bai, egualdia atean komak guztitzea eskigu eta horrez geha geixio nahi genuen. Baina, bueno, itxura bat nik uste eman deula eta horrekin kontentu. Ondo, datorren urtien ikusiko zabego hemen, Oñatin? Bai, gu guztu, datorreko berriro. Euripeien, baina alatabe gogo, raizkoran, ze moduz? Ondo, gustora, oso plaza polite da, Oñatikue. Gaur pixka triste, ogaldizik ez dago asko lagundu, jentie pixka urbildu da, baina bere seguraldi hona bazegoen jente gehiago urbilduko zuen orduan, bueno, pena puntu hori bai, baina ez oso ondo, gustora. Eta, ze moduz, Eurixaz labantzen da, edo? Ez dut zurek esango bilur pixkat nik bai aukitzot, bai, labandu edo minen bat hartu, edo jo ez dakite aizkorik june jatzule bustite dauelako kirtena o lo que sea, baina soa junga eta alkarri begire pixkat eta ondo. Egur gaine jartzen zaienien pixkat jakinen biozu zelan jobidan, hankak sartu bidie, gerrixe, gauza asko aldatzen di, badeukez teknikoki bere gauza deukez, orduan helburu zen gauzak ondo ikia, astiro ju, baina, bueno, kortik bidan moduen emon, akatx gitxien, gauza asko da. Eta lortu itxezu? Bai, posi geratuna, bai, astiro juna eta ez hau betu astiro be, asko sobeto. Eurixaz eta eguraldi txarraz aparte, ze moduz? Bueno, pixka putadi izan da, guretzako igual dio ez, azkenian, bueno, bustixak ino ibiltzen galako, baina, bueno, jendientzako da pixka putadia da, ez, holako plaza eharra, gaur gola ikustia. Eta zoindako be, komenta ustie, beste eskolari batzuk, igual, apurtxo eta arriskutsua dela, labantzeko edo. Bai, hoxe, ez, labainka mato itxeko aukeria bado, baina, bueno, oinez ibiltzen ere bado aukera hori, eta, bueno, enuk esango, bueno, hain gradia da nik guretzako. Zu, animako zinateke hemen harri jasotzaile moduen ibilidienak moduen ibiltzen, edo zure kirolera mogatzeza? Ni aizkoran hasi nintzen 8 urtekin, gaur 18 eskat, eta nik ez eta aldoko nire kirola, ez, aizkoan nabil, hau harrixan nire kasuan oso kirol diferentia eta gorra irutzat, pixu hori mogitzi eta ez, geure hortan segiko dugu. Aizkorak edo badako bere komplikazio, ez da gakue ondo, egurra ondo apurtzeko? Bueno, dana ez, pixkat, ondo prepauta dut jose kirolari bezala, auspozio, arnazaz, kajaz oso deporte gogorra da, beti estutzen nahi zehalako. Teknikamente oso deporte tekniko da, porque bukaeran antxe milimetroa partidu berdezu, eta nik uste oso deporte kompletu ala. Bai, nik uste baietz, gorra. Zer moduz ikusitzezu zure bestekidiek? Ba ondo, anaiz eta bixo beste bixen kontra, aziren atzetik hasiga, egurru hemen zikin batzuto be, gero eureito gauzako, eta nik uste hortxe ondela pixkagaku, ez, alderdi honetan egurra pixkat zikinagoak gerten dira, eta bon, oso konbate gogorra jodeu eta guztua. Gobernado el miedo.
famosos que venderían su alma con tal de meterse en la arena un minuto de foco. Han matado el arte, han matado el arte. Colándose por la rendija de este matadero, hostias entre los correros, rezándole aquí a mis benditas, pa' que nadie más se permita taparnos el sol con un dedo, colarnos el miedo. Prepara gente que maneja tu panoja, que te gira la cabeza cuando no le das el tiempo. ¿Para quién es la ley del money? El money, el money, el money. Fíchame en la cara, que guapito. Prisa para salir del lío de pisar para valer. El money es quien hace la ley. El money, el money, el money. Han matado el arte. Han matado el arte. Errozeixo bixamuna gaurkoan oinatiko jaixak bikain borobiltzeko super gizona hementxe prez, baina oiana elortza lankidia falta ez dakin dauen. Hemen dauen, eski begiren dauen, bakitu zema gente, zema disfraz, hor, kusizu tomolia, antojitos zamiarrean kokitos oinatin. Holo txeko ibeiarako oinatiarrak, eta gu horretanak ikustea, torri gara. Bai, eta gaurkoan gainera zeu guali, herritxarrak topatzen nahiko alan aukiko dauen, eube bilurtuta, saio azubidar eta zeun usazen jakin bez. Hemen abil, izan mek gaur da oinatiko jaixetako azken eguna, baina ez da horretik makalau eguna, Egun dana kaldi eniteko eguna da, disfrazauta, kuadrillakin, eta hemen dauen girua ikustekoa benetan. Gaubi, olaxi biliko gara oiana eguna kala eskatuta dotore jantzi gara, eta goia zerritxarrekin batena, Errozeixo bixamon eguna ospatzen, guazen! Guazela, borrokan jarraiten diau, batzuta galduta gazela, gerrarako beti presna. Batzuk pelukiekin, bestiak, maskariakin esan dugu, ez da? Zerrena. Bai. Zema zai hemen bilago zauzai, baina jola sontako geixo biako zu? Bai, totalia nogeiga, toi binaka disfrazau gara. Jolazia niteko eta. Zuek bat abestia guro identifikoko zue, ez da? Hemen jentia topabioko zue kalian gero jolazerako animaiteko, ero? Bai, gero ingu aktibidadia eta ber, norbait gidazte guen. Ez dakin osazen zu, anina guazto urrun. Kartak eskuan ditut eta karta hauetako erregeak bizi hartu dute hemen oinatin. Hoi da, bai. Etorri eguna pasaitea, hoi da. Eguna pasaitea etorri zarete. Gaurkoan maitik lur hartu duzu hemen. Bai, kokuak eukapitien bat ikusteko segiro zeuen oinatin eta esan du gaur egun aproposena hoiteko. Hemen 3 errege zaudete, laugarrena faltan, ala? Bakaseño kartutxu, salou da urrezko erregia eta euski xartzen ari da. A los Emiratos Árabes, banda! Antxea! Zuaina espertuta, ni ainekatuta, zuaina esnatuta, tanilo, ni betilo. Hementxe ikusten dut gaur oinatiarrentzako amaiketako ekarri duzuela, ez dakit karta apur bat ekartela etorri zaien Sevilla ingurutiko? Bai, zatek hemen oso gutxi dago eta guk ikin bat ditxu jartzen non gaurko unien da. Horta, bizkaitak ambientia badia da, ez, gato eta Sevilla aldetik bakarri dugu, garo. Zerrekarri dut dago aurre, Hombre, baina zuik berero itxutazaz, Bai, baina umedadia gozo eta. Zorionak, Eskerrik asko. Lentzema gente inguruan duzuen begira. En espera, hainbeste gente begira. Zenbat aldiz entrenatu zuen, zaila duzu? Zate gotut, egizate gotut gutxi. Gaur egunean bertan haziga, dantzan eta bateriko pixeien gabiltza, holaxe. Atekin batetik saltoko, betikoa beti gertutrako pare baten ezke beste. Bi aldiz, ni bikoiztuta, zer da hau? Inspirazio iturri ja. Inspirazio iturri, ikusten duzue tendentzia markatzen dugula hemen, ikusten duzue superheroiak Errozeixo bixamon egunean. Eta gaurkoan nire lana egingo duen pertsona bilatu dut hemen, ez da? Bai. Oingoan nik ez dugu ezagutzen zuri, bai? Mozorra hau nundi dator?
Mozorro honek historia dauka askotan badakizu ere, bagoiena hemen herri asko osatzen dutela, bederatzi herrik osatzen dutela, alde batetik bestera egoten gara guk ikusentzulei dena eta gehiago bateko, eta superheroi bihurtzen gara. Ezakitzen bat alditan ikusi duzuen zuek filme hau, baina hementxe nire txikitako izarra eta metxa daukate hemen alboan, zer moduz? Oso ondo! Hemen gauz, unibertsu banian ezauna dia oinatiko jaixak, eta ze pentsa dutxu, berta etortia, zuzenien ikustea, ea izadan. Ze moduz, Wally? Ondo, oionen ritmoan, ez dakit eskerra. Epa, baldita hiru eskuma. Bueno, guk asko kago ikatzeko hemen, hori bai. Zaila duta, gu ez, baina oinatiarren tangeran gure umore falta jarri du, umore puntua ipini du. Primean ibili gara, Oiana, beste urte bat, Lehan ibili gaurten be, egisa da. Oiana, gora, Rosa Ixo Bixamona. Gora! Gora, haupa,